Kaixo, Ane Toledo naiz, eta 4.3 zeregina azalduko dut bideotutorial honetan. Atzera elikadura ebidentziatu. Lehenengo ariketa poster baten sorrera izan da, eta atzera elikadura bidaltzeko bideo bat erabiltzea erabaki da. Ariketa bizual bat izanik, bideoa erabiltzea egokia da. Bideoaren bidez, lanari buruzko komentarioak egin aldira eta aldi berean, posterra atzealdean izan eta haren gainean gauzak nabarmendu eta zuzendu. Ariketa hau DBH biko ikasleentzat garatu da. Posterra haiek aukeratutako pelikula edo serie batean oinarrituta sortu behar izan dute, bektore grafikoak erabiliz. Estetika minimalista izatea oso garrantzitsua zen, eta baita sormena aplikatzea. Hona hemen lehenengo ariketaren bideo atzera elikadura. Lan vektoriala bikaina. Konposizio oso simple eta landua. Pertsonaien diseinuak simplifikatzea lortu duzu, baina oraindik nabarmentzen da bakoitzak zeintzuk diren. Marrazkiaren zati bat desenfokatuta agertzen da. Hori konponduta, lan vektoriala ezin hobea egongo zen. Atzealderako kolore zuria erabaki duzu, eta ez dago txarto, baina agian beste kolore batzuekin ere egin ahal duzu froga, kontrasteak nolakoak geratzen diren ikusteko. Zure lehanean badaude kolore oso argiak, eta zuriaren gainean ez dira hainbeste nabarmentzen. Oso poster landua eta kalitate handikoa. Zorionak! Hurrengo ariketa artelan baten analizia da, bigarren DBH-ko ikasleentzat zuzenduta ere. Lan honen atzera elikadura idazteko, Google Drive-en komentarioak erabili dira, aldaketa posibleak jakinarazteko. Honelako komentarioak oso erabilgarriak dira ikasleen lanaren gainean idazteko, aukera ematen dutelako haien testu originala aldatu gabe. Gainera, esaldi konkretuak azpimarratzeko aukera ematen dute. Modu horretan, ikasleek badakite zehatz-mehatz zeri buruz hitz egiten ari garen. Metodo honen abantailak komunikatzeko argitasuna eta erraztasuna dira. Lan idatziak zuzentzeko oso aproposak. Desabantailak, komentarioak erraz ezaba daitezkeela nahi gabe dira, eta horrek feedback hori galtzea eragin dezakeela.